Dituela hemorroideentzako krema. Hoi da, bai, baina, bueno, nola baita inauteri gertu dauden aurten otxaien tokatzen dian Tolosan, seguraski urrengoa inauterin ingurun jarriko du. Eta inauterietan ere somatzen duzue behar badagoela gaixotasunen bat ugaritzen dena, edo... Eztarriko minak. Azkenen txarangan da denak buiaka ibiltzea, eta mundu guztia ja ostiralako, ja afonika dago, bai. Eta orain, adibidez, egunotan asko jaten ari gara, bazkari eta afari mardulak ditugu, jendeak zer eskatzen du egunotan? Egunotan, igual antiazidok, bai moitzen diala desente, azkenen jaten duen kantitatean gatikan, baino baita, gripe eta COVID-an inguruko gozaz, azkenen jende askokin elkartzegea, hotzakin eta virus gehiago. Goizeko ordubiak dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak. Gabon guztioi, 3 orduko bileraren ostean prentsaurrera atera dira Floridan Donald Trump eta Volodymyr Zelensky, Estatu Batuetako eta Ukrainako presidenteak urrenez urren. Bake akordioa oso gertu dago.